Kaixo guztioi, ongi etorri GZ podcastera, geopolitikaz ikerketa taldearen podcast saiora, kasu hontan euskarazko programazioaren baitan kokatuta dagoen saio batera. Eta gaur, azken asteetan ahoz-aho ibili den gai batekin gatoz, izango zela, Ukrainako lur arraroak. Badakizuten moduan, azken denboraldian telebista eta albisteetan milaka berri ikusitu honen inguruan Amerikako estatu batuetako lehendakari den Donald Trump eta bere homologo ukrainarra den Vladimir Zelenskiren arteko elkarrizketa horiek bereziki biralak egin zian etxe zurian izan zuten elkarrizketaren bideo horiek, non esan daiteke Donald Trumpek eta Vance lehendakari ordeak Zelenski publikoki humilatu zutela. Lehendakari ukrainarrak etxe zuria utzi behar izan zuen eta lurra arraroen ustiaketaren inguruko ituna sinatuko ez zuela iragarri zen. Albisteak oihartzun izugarria izan zuen eta jende askok lur arraro hauen inguruan galdezka hasi da. Eta zer dira lur arraro horiek? Galdera hau erantzun baino lehen gogoratzea non jarrai gaitzakezun. Telegramen edapena difusion geopolitikaz, iVoox eta Spotifyn GZ podcast eta Twitterren edo izan, abildua GZ_podcast. Gogoratu ere, liburu bat argitaratuta dugula, Quiebras y pugnas del tablero político mundial, Gabriel Ezkurdiak eta Jon Kortazarrek koordinatuta eta El Viejo Topo argitaletxeak argitaratuta. Honekin batera azpimarratzea gustatuko litzaidake eskuartean dugun proiektutxu bat dena behar bezala badoa hemendik hilabete batzuetara agian beste liburu bat izan dezakegu. Ukraina eta Errusiaren arteko gatazkaren inguruko liburu bat, alegia. Parte hartze desberdinekin eta gai benetan interesgarriak jorratuko dituzten puntako kolaborazioekin. Eta hau esan da, eta Ukraina alde batera utzi gabe, gaur Gorka Elorriaga dugu gurean. Lur arraro hauetaz hitz egiteko. Kaixo Gorka, ze moduz? Arratsaldeon, oso ondo. Zu ze moduz? Amentxe, euskerazko beste GZ podcast bat egiten, euskaliztun entzuleak hortxe ditugulako eta, geopolitika hortxe dugulako ere bai, zai. Eta, komentatzea entzuleei Gorka Elorriaga geografia eta lurralde antolakuntzan ikasketak dituela, geopolitikazeko kidea dela. Twitterren topa nahi baldin dezute abildua Gorka Elo, bezala topatuko dezute. Eta ez da lehenengo aldia podcast honetan, ze izan ere, 3. denboraldiko 12 eta 13. programak grabatu zituen Javier Muruzabalekin. Bilatu nahi baldin badituzue, izena izango litzateke Materiales Estratégicos y Contexto Energético Global lehenengo eta 2. zatiak. Eta, ja gaian sartuko gea, ze, gai hau nahiko komplexua da, nahiko zabala da. Aberastasunez berdinak Ukrainako lurretan duten inpaktu geoestrategikoa aztertzen saiatuko gea, baina ez gea sartuko, ez dugu jaurratuko, beste, aspektu honek izan ditzazken beste gai batzuk, kontu politikoak, eta guzti horiek alde batera ditugu. Jakin nahi baldin bazute, gaur egungo egoeraz gehiago jakin nahi baldin bazute, gogoratzea ere, duela zainbeste, 2 saio grabatu genituela, Javier Muruzabalen zuzendaritzapean, Naia Sanzorekin, izango zian denboraldi honetako 5. denboraldiko 10 eta 11. programak, eta gure kasuan aztertuko duguna izango da gehien bat aspektu estrategikoa saio honetan. Ukrainako lurzoruan edo lurpean egon daitezken kanpoko eta barruko interesa pixka bat hobeto ulertzeko, testuinguru energetiko globala ulertu beharko litzateke, eta testuinguru global horretan
energia ez berriztagarriak eta bereziki erregai fosilak agortzen hasi direla, badakigu duela urte batzuk, eta digitalizazioarekin batera energia berdeetarako trantsizioa bultzatzen ari da bide batez, eta klaro, gaur komentatuko ditugun elementu hauek mundu mailako testuinguru ekonomikoa, politikoa, soziala, guzti horiek nabarmen baldintzatu dezakete. Eta hau hobeto ulertzeko, Ukrainako lurraldean aberastasun natural ezberdinek dituzten garrantzia ulertzeko, material hauen eskuragarritasuna, trantsizio honetan jokatzen duten papera, eta paradigma horren aurrean duten garrantzia aztertu beharko litzateke, hori egingo dugu gaur. Beraz, Gorka, lehenengo galdera izango litzateke, ea zer diren mineral estrategiko hauek? Bueno, mineral estrategikoen ideia aldatzen eta berritzen joan izan da herrialde edo gizarde desberdinentzat, une historiko bakoitzeko behar izanen edo behar industrialen arabera, iraganean, eskualde porto industrialetako kobre eta estainua, edota 19. eta 20. mendeko mende hasierako gizarte industrialeak behar izan zuten burdina edota ikatza. Gaur egun ere, potentzia nagusiek erreserba estrategikoak dituzte, urte batzuetan ekoizpen erritmo bati eusteko, bai nazioarteko etengabeko lehia ekonomikorako, eta bai eta intentsitate handiko gatazka bati aurre egiteko. Baina mineral estrategiko bat definitzerakoan, esan behar dugu mineral estrategiko bat izango dela, herrialde baten industriarako edo defentsarako ezinbestekoak diren mineral estrategikoak. Adibidez, herrialde horretan material urria izanik eta lurraldean material hori eskura izan da, edo izan ez arren, ezin dela ustiatu, ez delako rentagarria, edota haren ekoizpenak ez baituelako gaitasunik eskaera nazionalari aurre egiteko. Beraz, importatu egin behar da. Hau kritikotzat emango dira, definizio bezala, mineral estrategikoen kasuan, bezain premiazkoak ez badira ere defentsa eta industria nazionalerako soilik funtsezkoak izango diren mineral batzuk. Beraz, lehen gai horiek interes nazionalerako dira munduko estatu gehienentzat ikuspegi industrial, merkatal eta militar batetik. Gaur egun, hauek dira adibidez, Instituto Español de Estudios Estratégicoseko txostenaren arabera, herrialde gehienek partekatzen dituzten mineral estrategiko nagusitako batzuk, izango lirakete uranioa, kobrea, kobaltoa, indioa, galioa, nikela, manganesoa, kromita, germanioa, berilioa, bausita, litioa, platino taldeko mineral batzuk, eta gero lurrarraroak. Lurrarraroen kasuan ere, taula periodikoko beste 17 elementu izango dira. Beraz, ikusteko, hainbat mineral direla. Beraz, potentzia dota herrialde bakoitzak, bere interes nazionalerako, estrategikoak diren mineral batzuk zerrendatuko ditu, baita estatus gaindiko erakunde pribatuek, horietan izan ditzaketen interesak ere, kasu askotan, estatu askok baino paper garrantzitsuagoa izan ditzaketenak, ez? Gainera, beranduago ere, nahi baduzu Ukrainiaren kasuan, joango gara ikusten, zenolako konpainiek hartun dute parte bertan. Bueno, ikusita zeintzuk diren mineral estrategiko hauek, galdera da orain, zertarako erabiltzen dira gaur egun, zein da hauen erabilgarritasuna? Mineral estrategikoen aplikazioak eta erabilerak izugarriak dira gaur egun, hainbat industria motatan, baina egia da mineral estrategiko batzuek gero eta garrantzi handiagoa hartuko dutela trantsizio energetikoaren eta digitalizazioaren aurrerakada einala. Adibidez, silizioa, telurioa, kobrea, indioa eta galioa, baita selenioa, funtsezko elementuak dira adibidez eguzki panel fotovoltaikoetarako, telefono mugikorrei dagokienez, adibidez, ondar industriala, germanioa, grafitoa, indioa, litioa, platinoa, potasioa, eta lurrarraretako beste metal ezberdin batzuk ere, parte, silizioa ere, zilarra ere, tantalioa, estainoa eta tungstenoa, izango lirateke, erabiltzen diren mineralak, adibidez, mugikor baterako, ez? Horiek gabe ezin dira telekomunikazio ekipoak ekoitzi. Lurrarraroak, beste mineral batzuekin batera, lanola litioa, nikela edo kobrea edo manganesoa,
funtsezkoak dira ere, adibidez, energia biltegiratzeko sistema egonkorrak ekoizteko. Bestalde, adibidez, mikrotxipak ekoizteko ere, edo automobil aurreratuenetarako, edo baita nekazaritza ongarrietarako, eta ikerketa eta garapen prozesuetarako beste industria emergente batzuetan. Beraz, ikusi alda, prozesu guzti horietan, lur arraroak adibidez, funtsezko mineral estrategikoak direla, eta gero eta garrantzitsuagoak izango direla, hainbat industriatarako dituzten aplikazio eta erabilerei esker. Lur arraroen kasuan oso ugariak dira naturan, baina zaila da eremu partzialetan eta guztiz garbietan aurkitzea. Material horiek sakabanatuta edo nahaztuta egoten baitira normalean. Horrez gain, adibidez, lur arraroen kasuan, berezko propietatei esker, trantsizio energetikoan eta industria militarrean ere, gainera industria militarra gero eta askorragoa dela ikusten ari gara, eta parte hartzen dute industria hau eta mineral hauek. Lur arraroen kasuan ere, beharrezkoak dira, makinak gehienak edo goi teknologiako elementuak dituzten produktuak egiteko. Hau da, elementu horiek gabe, ezin izango lirateke garatu funtsezko sektoreak. Hala nola energia edo eta herrialde baten garapenerako hain garrantzitsuak diren sektoreak, adibidez automobilgintza, elikadura edo fitosanitarioa, telekomunikaziozkoak, industria militarra, aeroespaziala, industria farmazeutikoa, edo eta zuzenean edozein gailu elektroniko ekoizteko. Eta kao, suposatzet mineral hauek eraustea, kostu ekonomiko eta, ez bakarrikan ekonomiko, baizik eta lurrarekiko ondorio zuzen batzuk ekarriko dituela. Zeintzuk dira mundu mailan eta bereziki erausten diren herrialdetan ikus daitezken ondorioak? Hauen lurren erausketagatik, esan nahi nuen. Bueno, azteko, mineralen eskariak hazkunde nabarmena izango du 2040erako, ekonomia globalaren hornidura kateak errotik aldatuko dituela ikustiko dugu. Hau, adibidez, energiaren agentzia internazionalak aurre ikusten duen zerbait da. Eskualdeko potentziek zein herrialde hegemonikoek azpiegitura proiektu izugarriak abiarazi dituzte, eta bloke eta bazkide komertzial berriak bilatzen saiatu dira, lehen gai horien hornidura ziurtatzeko. Energiaren sektore adibidez, hain garrantzitsua dena da, harinagoko podcast horietan ere informazio gehiago dago, nahi izan ez gero. Energiaren sektorean ere, mineralen lehen kontsumitzaile bihurtuko da, energia trantsizio energetiko hau bizkortu ahala. Adibidez hori bat jartzeko, urrengo 3 urteetan, edo 3 hamarkadetan parkatu, 175 kobre gehiago atera behar izango da, eta gero beste mineral batzutara bagoaz, adibidez litioan, kobaltoan edo nikelean edo lur arraroetan, hazkunde hauek handiagoak izango dira. Beraz, lehen gaiak politika globala birmoldatzeaz gain, goi teknologiako sektore osoa mineral horien menpe dago. Horrek herrialdeen arteko lasterketa bat sortzen du, edo areagotuko du betidanik izandako lasterketa hau, eta naiz eta lehia hori beti izan, denboraren poderioz eta teknologia berriak agertuz, batzuek, lehen gai batzuen garrantzia txikiagotuko dute, eta beste batzuk berriz, egokiagoak izango dira unean uneko teknologiak eskatzen duenarako. Eskuratzen dituenak, lehiarako abantaila bat izango du, eta botere ekonomiko, komertzial edo eta militarrean, bentaja bat izango du. Hortik lehen gai kritikoen kontzeptua, ez? Azken batean, propietate bereziengatik eta horiek lortzeko zailtasunagatik bereziki. Energia berriztagarria garatzea eta mantentzea oso garestia da, eta erregai fosilak beharrezkoak dira, eta nahiko zaila da birziklatzea. Hau, arazo nahiko handi bada. MH gehiago behar direnean, mineralak gainera gero eta urriagoak direnean, eta gainera esku gutxitan egonda,
energia garbiak garatzeko ahaleginak askotan errealitatearekin eta ingurumenarekin ere talka egiten du. Eztabaida hau oso konplexua da, badakit, baina aldagai zentral bat dago guzti honetan, lehenagoko 2 podcast hauetan ere hitz egin genuen honi buruz, baina energia ez berriztagarrien kasuan, hauen agortzea, bereziki energia fosilak, hauek munduko kontsumo energetikoaren 3 laurdenak baino gehiago osatzen dutela. Eta energiaren nazioarteko agentziak argitaratutako World Energy Outlook 2022ko txostenean adibidez, txosten hau urtero berriztatzen da, baina txosten honen arabera, egungo krisi energetikoa maila globalean inflexio puntu historiko bat bezala hartzen dute, izan ere lehen aldiz erregai fosil bakoitzaren munduko eskariak gailurra edo goi ordoki bat erakusten dute World Energy Outlook honen agertoki guztietan, edo eszenatoki posible guztietan. Eta honek munduko ordena energetikoa birmoldatu ahala, autore askok ere ezinezko ikusten dute energia berdeak erregai fosilen bidez ordeztea. Zergatik esaten dute ezinezkoa dela? Behintzat egungo energia kontsumoekin, gaur egun kontsumitzen denarekin. Izan ere, mineral estrategikoak ere urriak direlako, gertatzen da hori. Da trantsizio energetikoa gauzatzeko behar diren materialak kalkulatuta, dozena bat material identifikatu dira, ez daudela mineral erreserba nahikorik. Probatuta eta balizko mineral biltegiak kontuan hartuta, eta trantsizio aukeren 150% posibilitateekin, planeta osoak trantsizioa aldi berean egingo balu, ez legoke mineral nahikorik. Kalkulu hauek eginda daude adibidez Alicia Valero Zaragozako ikerlari batengatik edo bere taldearengatik, eta munduko ikerketarik aurreratuenetakoa dela esan ohi da. Ez daude nahikorik, eta horrek esan nahi du, herrialde batzuek bakarrik egin ahal izango dutela nolabaiteko trantsizioa. Eta herrialden arteko liskarrak ere areagotuko direla, beharrezko hornidura mineralogikoen kontrolagatik. Gaur egun ere, sakrifizio eremu despopulatuagoak ere, dituzten herrialdetako barne eztabaidak ere areagotuko dira, non hiri handietako eta landagunetako energia hori ere, energia partekatze horietan, edo birbanatze horietan, liskar asko ikusten ari gara, adibidez, Espainiaren kasuan, La España vaciada, adibidez, Aragoien kasuan, Aragoi da sumidero energetiko bat Madrilentzako, Eta hori gertatu da, deitu den España vaciada horretan, kapital edo, adibidez, Barcelona, Madrid edo Euskal Herrirako. Beraz, kontuan hartu beharreko beste faktore bat ere, izango da, hori deitutako energia garbiaren, eto gailu elektronikoen teknologia, mineralen erausketa masibo eta oso kutsagarrian oinarritzen dela, eta orain arte ez dela egon inolako aurrekaririk, historikorik. Behintzat, hitz egiten ari garen kantitateetaz hitz egiten, bale? Gaur egun, 8.000 milioi pertsona gara munduan, espero da 10.000 milioitara helduko garela, 2050, 2001 urte bitartean, hauek dira nazio batuen erakundeak egindako kalkuloak. Beraz, mineral horien kontzentrazio maila normalean txikia izan ohi da, horretarako prozesu fisiko eta kimiko oso kutsakorrak erabili behar dira, eta materiala prozesatzeko hori da, prozesu hauek oso konplexuak izango dira. Adibidez, Geoinnova aholkularitza eta prestakuntza geoespazialeko eta ingurumeneko konpainiaren arabera, lurrarraro horien ustiapenak eta prozesamenduak hondakin ugari sortzen ditu, tona bat lurrarraro lortzeko, adibidez, 9.000 eta 12.000 metro kubiko gaz sortuko lirateke, eta hauts kontzentratu ugari izango lirateke, ala nola, azido sulfurikoa, sufre dioksidoa eta azido fluorhidrikoa. Gainera, tona bat hondakin erradioaktibo sortuko lituzke, tona bat lurrarraro lortzeko. Eta 75.000 litro ur, baino gehiago azidotuta geratuko lirateke. Bakarrik
lurrarraren tona bat lortzeko. Beraz, inpaktu ekologikoa erabatekoa da, ezta? Bai, erabatekoa. Lur arraro hauek erausteak, ingurumen kutsadura handia egiten du, eta biodibertsitatea suntsitzen du, erabat. Lurpetik datozen material erradiktiboen hondakinen bidez, adibidez, torioa eta uranioa ere, inguruko lurzorak erabat kaltetzen ditu, eta nekazaritza eta animalia ekoizpenerako eremu horiek ezgaitzen ditu. Horrek eragin sozial handia ere eragingo du, meategitatik gertu dauden komunitatetan, da hau da, adibide bat, ulertzeko zergatik Europan ez ditugun gaur egun mehatxe inguru garrantzitsurik. Erausketa industria horiek, instalantzeak, erausketa prozesutan lan egiten duten, industria instalatzen duten lekuko fauna eta flora ere, bertako biodibertsitatearen kate trofiko guztiak ere, erabat suntzitzen ditu. Hori dela eta beti nahiago izan dute industria edo erausketa industria hauek herrialde azpigaratuetan instalatzea, eta kasu gehienetan biodibertsitateari eta ingurumenari hainbesteko harretarik ez jartzea eragingo du, eta tokiko eliteen interes nagusien edo estatu quo bati eusteko premiaren ondorioz alde batetik edo bestetik, beti konpainia pribatu hauek herrialde hauetan sartzen dira da, bertako lehen gai hain preziatuak erausten dituzte. Bueno, aztertu dugu zer diren mineral estrategikoak, zertarako erabiltzen diren, ze ondorio ekarri dezakete hauen erausteak, eta hau dena ikusita, oraintxe mundu mailan non topa daitezke mineral estrategiko hauek? Ze herrialdetan daude gehien bat? Lurrarraruen kasuan, esan beharra da baita, herrialden araberako erreserba nagusiak kontuan hartu behar direla, erreserba horien erabilgarritasun gehiago dagoela, erausketa eta prozesamendu kostaren menpe, erreserba batean dauden tona kopuruen menpe baino. Garrantzitsuago da, tasa de retorno energetiko delakoa ondo ulertzea. Hau da, zenbat energia kostatzen zaizun, edozein material ateratzeak lortu emango dizun energiaren ordez. Beraz, hau hobeto ulertzeko, beste podcastean ere tasa de retorno energetiko hau ere sakonagoz azaltzen genuen. Azpimarratu behar da, erreserba hori ustiatu ahala, erausketaren kostu handituko egingo dela, eta izan ere, kalitate eta purotasun hobea duen mineralaren kantitatea murriztu egiten da, eta gero eta zailagoa da hori eraustea. Beraz, erausketa eta prozesamendua gero eta zailagoa eta garestiagoa izango da. Hala eta guztiz, aipatutako erreserba hauek ere, oso aldagai garrantzitsua izango dira, negoziazio aukera edo poder blando edo botere bigun delakoaren negoziazio bat izateko orduan. Da benetan, urteko mehatxe ekoizperanen ahalmena da, kontuan hartzen dena normalean herrialdeko. Herrialde batek zenolako gaitasuna duen, edo herrialde baten lan egiten duten konpainiek zenolako gaitasuna duten lurrarraroen toneladak ateratzeko. Beraz, ikusi hemen taula bat begiratzen nago, eta taula honetan ekoizpena 2017, 2018, 2019 eta bat, eta erreserbak mundu mailako herrialde desberdinen artean banatzen ditu taula honetan, eta fijatzen ari naiz, eta Txinaren datu guztiak dira besteen aldean, ez dakit zenbat aldiz, zenbat bider handiagoak, baina ikaragarriak, ez dakit 105.000 tona, ez dakit zeda, baina ikaragarriak dira datuak. Beste herrialdeekin alderatuta, ekoizpena eta material estrategiko edo lurrarraro hauen kantitatea Txinan ikaragarri handia da, beste herrialdeekin alderatuta.
Gaur egun mineral estrategikoen ekoizpenaren eta horniduraren gaineko kontrol handiena duten herrialdea Txina da, eta bestalde, Estatu Batuak eta Errusia ere ikus ditzakegu. Reserva estrategikoen kasuan Errusia, eta erausketaren kasuan Estatu Batuak. Txina munduko mineral estrategikoen ekoizle handiena da, eta lur arraroen ekoizpen globalaren 95%, grafito naturalaren munduko ekoizpenaren 75% eta antimonioaren munduko ekoizpenaren 70% kontrolatzen ditu. Gainera, Txina da herrialde industrializatuetan estrategikoak diren mineral hauen hornitzaile nagusia. Hala nola, Japoniarentzako, Hego Korearentzako, Europar Batasunarentzako eta baita Estatu Batuentzako. Beraz, ikus dezakegu, ikuspegi horren ondorioz, herri errepublikak edo txinatar herri errepublikak munduko lur arraroen ia 90% fintzen duela. Eta lur arraroen erausketaren 90% baino gehiago duela energiaren nazioarteko agentziaren arabera. Txinak beraz, industria buruazkia du lur arraroak prozesatzeko eta are garrantzitsuagoa dena balio erantziko handiko produktu teknologikoak ekoizteko. Gainera, produktu teknologiko horien hornitzaile eta fabrikatzaile handiena da Txina, beraz, ikusten da negozioa borobila dela beraientzat. Erabat. Datuei erreparatuz gero, esan genezake, Txinako Herri Errepublika dela abantaila handi batekin abiatzen den bakarra. Munduko lurrarranoen gehiengoak lortzeko eta prozesatzeko gaiden industria garatua baitu. Bestalde, Txinaz gain, Amerikako Estatu Batuak ditugu, zein da hauen egoera? Bueno, labur biltzeko, nahi baduzu, honi buruz ere, beste podcast bat ere bideratu aldugu. Baina, bueno, labur biltzeko, Estatu Batuek, litioaren eta kobrearen edota nikelaren ekoizle garrantzitsua da, eta mineral estrategikoen erreserba garrantzitsuak ditu, hala nola kobaltoa, litioa eta grafitoa, baina esan beharra dago, Estatu Batuek duten lurrarru kopuru gehiena atzerrian ekoitzitakoa dela. 2017an, 2017 amaieran, Donald Trump presidentearen administrazioan, lehen administrazio horretan, gobernuak agindu exekutibo bat eman zuen mineral kritikoen hornidura seguru eta fidagarri bat bermatzeko Amerikako Estatu Batuen segurtasunerako ezinbestekoak baitira, adibidez lurrarraroak, ez daukate, edo, bueno, esan dugu Txina nola dagoen, litioa eta uranioa ere. Eta gero ikusi dena da, bueno, litioaren grafitoaren eta lurrarraroen ekoizpena handitu egin da azken urteetan, Estatu Batuen industria pribatu berrituarekin, adibidez Australian, Birmanian, Burundin, eta baita Vietnamen ere. Beraz ere, orain, ikusi duguna da Bidenen administrazioak ere prozesu berdina jarraitu duela, eta orain Trumpen agintaldi berrian ere, baita Errusiarekin ere lurrarrak erausteko proposamenak onartu direla ikusi dugu, ez? Eta Errusia aipatzen dezula, zein da Errusiaren egoera, ja bide batez aipatu dugu Txina, Estatu Batuak eta hirugarren potentziali hoien artean Errusia dugu, orduan hortxe galdera, zein da Errusiaren egoera mineral estrategikoen inguruan? Bueno, Errusiak beraldetik, era guztietako lehen gaien erreserba handienak dituen herrialdea da, argita garbi, mineral estrategikoen erreserba handiak ditu, baliteke gehien dituen herrialdea izatea. Ikusi behar da baita... Baliteke hori da ez dakigulako zehatz-mehatz gaur egun zein den egoera ere. Ez dalako lur batzuk ez direlako aztertu, baina suposatu daiteke bertan lurrazpian erreserbak egon daitezkela, ezta? Hori da. Badaude green, minas de campo abierto deitzen dena,
minas de campo abierto, estaldutako minak deitzen direnak, ingelesez green mine deitzen da, pues, minas de campo verde, que ahí hay un campo verde, y ahí pues, se han hecho prospecciones, egin dira hori prospekzio geologiko ezberdinak, baina prospekzio geologiko horietan, kalkuloak egiten dira, baina kalkulo horiek Excel batetan daude. Gero errealitaten ez dakizu tasa de retorno energetiko hori nolakoa izango den. Dakizu errentagarritasun maila nolakoa izango den. Hori ikusten da, behin konpainia bat bertan esarrita eta zulatzen hasten denean. Beraz, Errusiaren kasuan, munduko bigarren platino eta paladio ekoizpenean munduko bigarrenak dira, eta nikel eta kobalto erreserben 130 inguru kontrolatzen dute. Lur arraroi dagokienez, produkzio ertain basua du, baina konstantea ere, eta erakutsitako ekoizle handienei dagokienez, ekoizle handienetako bat da. Zehazki esateko, Errusiak 21 milioi tona lur arraro erreserbak ditu, eta lur arraroen munduko 3. erreserba handienak dituen herrialdea da, Brasilekin, Txinarekin eta Vietnamen atzetik. Beraz, herrialde euroasiarraren ekimena, bere mehatxaritza sustatzeko hildoan dago, Amerikako estatu batuen antzera. Txinako ereusketa enpresekiko mendekotasuna murrizten saiatu izan dira, baina erreserba handiekin, ez da harritzeko ere, potentzia Errusiarrak bere lurrarraren ekoizpena handitu nahi izatea, izan ere Errusiako Federazioaren gobernuak 1,5 mila milioi dolar estatu batuarren inbertsioa egiteko asmoa erakutsi zuen lurrarraroentako mineraletan, eta bere gobernua prest dago atzerriko edozein inbertsio babesteko. Alexei Besprov-Banikek berriki duela hile batzuk, Reutersi emandako elkarrizketa batean, parkatu abizena txarto, ez dakit nola den bere izena, baina Besprov-Banik esan zuen Errusia mehatxaritzako fiskalitate basua eta inbertitzaileri interes gutxiagoko mailegoak eskainduko zizkietela 11 proiektu zerrenda ezberdinetan. Errusiako ekialde urruneko gordailuak, gordailurik handienak dituzten eremuan, Tomtorren, eta Errusiak munduko lurrarraren ekoizpenaren 10% partaidetxara areagotzeko diseinua edo proiektua egin dute 2030erako. Gaur egun munduko erausketaren eta prozesatzearen 1,3 bakarrik suposatzen du Errusiak. Eta hau ikusita, geratzen zaigu gure zorionez edo ala zoritxarrez gu bizi garen lekua. Europar Batasuna, zein da Europar Batasunaren egoera gaur egun? Izan ere, ikusi dugu azken eguretan, azken asteetan, lurra arraroen ustiaketaren edo erausketaren itun hori sinatu ez denez, Ukrainiaren horretan, Europar Batasuna mugitzen hasi dela Ukrainaren alde. Zein da Europaren egoera, lur arraro eta mineral estrategikoen inguruan? Europar Batasunarekin hasi baino lehen, ahaztu egin zait ere komentatzea Errusiaren kasuan, iparraldean ere beste gordailu edo beste reserva batzuk ere dituela, oso garrantzitsuak direla, Lobozerks deitzen da meategi hori, eta hainbat mineral dituen eta esplotatu gabeko mineral asko dituen munduko mehatxaritza inguru garrantzitsuenetariko bat izan algo litzatekela ere geologo errusiar askok ere egin dituzten ikerketen arabera. Gune horretan, negozioa oraindik esan beharra da ez dela interesgarria industria errusiarrarentzat, izan ere ez dute oraindik adibidez Txinak duen bezalako high-tech industria hori, mineral hauek prozesatzeko industria hori, eta estatu batuetan da Europar Batasunean ere osatzen duten herrialdetan
ere kasu antxerakoa ere emango zen, ez? Hala eta guztiz ere, Errusiako estatuak datozen hamarkadetarako funtsezko hornidura mineralogikoak bermatuta izango duela ziur daukagu, eta epe horretan behintzat ez dutela kanpoko hornidura hori lortu behar izango. Edo ez behintzat mendebaldeko herrialdeen mailan. Beraz, ikus dezakegu Errusia ez dagoela beste herrialdeetan lurrarraroak bilatzeko ez dituela asmorik behintzat. Azken finean ez ditu behar, ez badituelako. Hori da. Uste nuen garrantzitsua zela hori gogoraraztea. Bueno, bueltatu gaitezen Europara. Zein da egoera? Vale, bueno, Europar Batasunak ofizialki iragarri du mineral estrategiko horietako asko urriak direla jada urtean, 2025. Neurri batean, lehen gai horien eskariak, etengabe gora egin duelako, gertatu da hori, bai Europar Batasunean, eta bai Amerikako Estatu Batuetan, eta baita Txinan. Europar Batasunak berak, 3 urterik behin, txosten bat berritzen du, Europako garapen industrialerako funtsezkoak diren mineralak aipatuz, eta Europako herrialdei gerra erreserbak izatea gomendatzen die, Europar Komisioaren arabera. Europako batzordearen arabera, Txina da bere zerrendako 30 lehengai kritikoentatik 20 hornitzaile nagusia. Europar Batasunari lur arraroetako elementuen horniduraren 98% suposatzen du. Beraz, ikusi dezakegu, Europak arazo larriak dituela hornidura hori lortzeko, eta behintzat, Txinaz kanpo hornidura hori lortzea, praktikamente ezinezkoa dela ikus genezake. Orduan Txina izango luke ia ez, baina ia erabaterioz. Kontzentrazio handiena Txinaren. Erabat. Eta Txina izango litzateke, munduko beste. Zer esanik ez Europarekiko, noski? Bai, erabat. Ulertu behar da, Europar Batasunaren kasuan, egoera oso delikatuan dagoela, bestelako mineral estrategikoen hornidurari dagokienez ere, eta horrek, hirugarren edo beste herrialdeen oso mendeko bihurtzen duela, bere eskaerari erantzuteko. Beraz, mineral estrategiko horiek hornitzeko Europar Batasunak, hirugarren herrialdeekiko duen mendekotasuna arrisku handia da haien ekonomiarentzat eta segurtasun herrialde ezberdinetako segurtasun nazionalarentzat, ez? Hori dela eta Europar Batasunako interes ekonomikoak eta politikoak azaldu egin dira eta Ukrainako gatazkaz baliatu nahi izan dute. Hori guztia Ukrainako lurzoruko aberastasunetatik haratago doazen funtsezko lehen gaien hornidura ziurtatzeko. Bueno, hau komentatuta, sartuko gera hain bai Ukrainarekin. Bueno, ikusi ez duten moduan ez gea sartu hainbeste kontu politikoetan. Hauetaz gehiago sakontzeko esan dudan moduan, badakazute duela aste batzuk grabatutako Naia Sanzo eta Javier Muruzabalen programa pare bat, 5. denboraldi honetako 10 eta 11. programak, nun kontu politikoetan, negoziaketetan eta horrelako gauzetan sartzen diran. Gure kasuan gehien bat geologia eta geopolitika hau aztertzen ari gara, sakonki, eta esan bezala Ukrainara gerturatuko gera, eta Gorka, zeintzuk dira Ukrainak gaur egun dituen lurra arraroiek? Eta konkretuki, bigarren galdera bat egin nahi dizuke, lurra arraroiek geografikoki ze zonaldetan daude Ukrainiako lurraldean? Bueno, lurra arraroetako mineralei dagokionez, tantalioa, niobioa, berilioa, zirkonioa eta eskandioa esaterako Ukrainako armarriaren edo mendigunearen barruan daude, prekarpatoak deitu alditugu, hobeto ulertzeko, eta bertan aurkitu ziren eremu konplexuak eta metal arraroen eta lur arraroen prospekzio eremu oso handiak ikusi ziren. Bestalde, zirkonioa eta eskandioa sedimentu eta aztarnategietan kontzentratzen dira baita,
kantitate esanguratsuetan, oraingoz ez dira erausten mineral hauek, esan behar da, gero beranduago nahi baduzu sartuko gara gai honetan. Bestalde, baita tantalioa, niobioa eta berilio oksidoen erreserbak, 6 gordailu ezberdinetan erregistratuta daude, adibidez, bai Donetsken, bai Gersonen, bai Mikolaiven, bai Zitomirren ipar-mendebaldean, baita Kirovograd, parkatu igual, izanak ez baditut ondo esaten, baina ez naiz ez ukrainiarra, ez errusiarra. Baina, bueno, egongo bestalde ere, Lipjansken, Askizken eta Novotankuvsken, Mikolaiv oblastean, eremu prospektibak ere badaude, eta bestalde ere, beriliozko eta litiozko beste eremu prospektibo batzuk ere ikusi izan dira. Hau nahi baduzu, beranduago hitz egin dezakeguz. Oso garrantzitsua da ere esatea, lur arraroak eta litioa oraindik ustiatu gabe daudela Ukrainian, eta hauek direla ezinbestekoak komentatu ditugun trantsizio energetiko eta digitalizaziorako. Lur arraro eta gain litioa aipatu duzu oraintxe bertan. Badakigu Ukrainako lurraldeak badituela beste zeinbait mineral estrategiko, litioa adibidez. Ikaragarri aberatsa da Ukrainako lurra, gutxi dago ustiatuta, ezta? Erautsita, gutxi esplotzen da. Litio zap oraindik, bai, noski. Mineral estrategiko gehiago badaude hor inguruan? Bai, bueno, litioaz gain, izan bezala, azken hau ere oraindik ez dago ustiatuta, eta funtsezkoa da, komentatutako industria teknologiko, energetiko eta militarrentzako. Litio gordailuak ere erreserba frogatuak eta baliabide kontingenteak dituena. Esan beharra da baita litioaren kasuan ez dugu komentatu, igual litioa dela metal ultra oso harina, pisu oso gutxi du, da zelularren bateriak, konputagailuak, autoelektrikoak, beira eta zeramika fabrikatzeko erabiltzen dira. Bi litio eremu eta bi eremu prospektibo harakatuta daude, baita, etorkizun esaten da, etorkizun handia duen metaketa batzuk daudela, Europako litio erreserba nagusiak daudela, espero da hor, bertako egindako, geologoek egindako prospektiba ezberdinetan, eta, bueno, horrez gain, urrea ere badauka, Ukrainak, urre asko dauka, Ukrainak 3.000 tonako erreserbak ditu, eta Europa osoan urrea erausteko toki garrantzitsuenetariko bat ere da. Beste adibide bat ere emateko, Ukraina munduko lehen 10 herrialdeen artean dago titaniozko mineralen erreserba frogatuei dagokienez, titanioa ere oso ezinbestekoa da, industria askotan, eta munduko ekoizpenaren 6%, baino gehiago ematen zuen gatazka, ome, hasi baino lehen, gerra zibilean ere, posizio horretan zegoen. 27 aurkikuntza eta 30 eremu prospektibotik gora aztertu dira, titanioaren kasuan, mineral nagusia ilmenita deitzen da, ilmenita da, ateratzen den, mea, bardin dio. Gaur egun, gordailu sedimentariak baino ez dira garatzen, eta frogatutako erreserben fintxearen 10% inguru bakarrik erautzi dira, eta beste dena gordailu endogenoetan dago, endogenoak dira lurrazpian daudenak. Kasu honetan, enkanterako prestatutako objektu hauek sedimentu biltegiak izango lirateke, etorkizunerako. Titanoa eta bere aleazioak erabiltzen dira adibidez hegazki gintzan, eta adibidez misilen teknologian ere, edo ontzigintzan, edo makineria astunaren eraikuntzan, baita elikagaien eta medikuntzaren industrian ere, eta burdinazkoak ez diren metalurgietan ere. Ondoren, beste mineral batzuk aipatuz, metales ferrosoei dagokienez, odan burdinbako metalei dagokienez, ala nola nikela, kobaltoa, kromoa,
kobrea eta molibdenoa, Ukrainak depositu oso handiak ditu, baina horien volumena esanguratsuak ditu bere behar izanentzako behintzat, bai, eta baita Europarentzako edo bestelako potentzia batzuntzako ere. Arakatutako eremuak eta eremu prospektiboak, erauzteko konplexuak, eremu konplexuak dira, batez ere Ukrainako armarriari deitzen zaio, prekarpato deritzenei. Beraz, mineral horien ekoizpena ez da egiten momentuz edo oso mugatua da. Eta erreserbak 1000 tonatan kalkulatu dira, adibidez nikelaren kasuan 215, kobaltoaren kasuan 8,8, kromo oxidoaren kasuan 453, prospekzio baliabideen kasuan kromo oxidoetan 3120 eta kobrearen kasuan 415. Beraz, Ukraina oso herrialdea beratsa da baliabide mineralogikoetan. Eta zentzu horretan, Europako herrialde indartsuenetako bat da. Burdinazko eta manganezezko mineralen lehengaien oinarri bakarra dela eta munduko metalurgia ferrosorik garatuena duen estatuetako bat da. Bueno, bat da edo hobeto esan da, bat izan zen. Ze egia da mende honetan, 21. mendean, beherakada nabaria jasan duela. Adibidez, 2008an Ukrainak 20 milioi tona altzairu gordin baino gehiago ekoitzi zituen, gehienak herrialdearen ekialdeko eskualde industrializatuenetan egin ziren, ez gaur egun Rusiaren menpe dauden eremuak izanik. Industrializatutako eremu horretaz gain ere, bereziki eremu, itxaso beltzeko Ukrainiar osoa eta Azov itxasoa ere dira oso aberatsak lurpe mineralogikoei dagokienez. Hor ere aipatzea ikatzaren garrantzia, ez bakarrikan mineral ferrosoak baizik eta Donbaseko alde horretan famatuak da ikatzaren industria, azpiegitura ikaragarriak ditu Sovietar garaitik, fabrika eta prozesadora ikaragarriak erraldoiak, hor ere, ni bertan ibilitakoa naiz eta gogoratze eta adibidez badagoela fenomeno geografiko edo orografiko oso nahi polita iruditzen zitzaidan, baina ez dakit oso polita den. Dala terrikon kontzeptua, mehatzeetatik ateratzen den, erabili ezin den, desetxoak edo ez dakit nola esan, botatzen dira eta sortzen da gizakiaren eskuak sortutako mendi edo muino txiki bat, eta hori estepa baten erdian ikustea ikaragarri polita da dana laua eta derrepente hortzi muga apurtzen duen mendi faltsu bat hor ikusten da, baina hor ikusten dalako ikatza eta elementu erlazioa duten industria metalurgikoarekin lotura duten industria hoien lan historikoa bertan egon dela, infrastruktura guztia hor egon dela, Donbas aldean. Izandako iragana sekulakoa da. Gaur egun ere, 2021ko datuei erreparatuta ere, munduko 12. herrialdea izan zen ikatzaren produkzioan. 21,6 milioi tonelada ikatz produzitu ziren. Eta kokezko ikatzaren kasuan ere, munduko 14. produktorea izan zen Ukraina 2021an 4,6 milioi toneladarekin. Munduko produkzioaren ehuneko 0,45. Datu pixkat friki moduan, niri holako gauzak asko gustatzen zaizkit, konkretuki gaur egun Luganskeko herri errepublikan ibilizan, sozialismoaren lanaren eroia, mehatzari bat, ez dugu horatzen datua, baina, egun batean atera zituen ez dakizen bat kilo ikatz, mediaren 60 aldiz, ustiaketaren mediaren 60 aldiz handiagoko produkzioa egin zuen egun baten, ez dakit egia lagezurra izango den, baina, eta, Altxepsk onduan dagoen herri bat,
ez da denez bertan zoleoko mehatzea, nun Stajanofek egin zuen proeza hori, edo ez dakit nola esan, héroe del trabajo socialista, Osea, ojo, etzan hautzan gauerdiko estula, ostras. Ez da gauza makal. Bai. Bueno, nahi badezu, laburpen gisa, esan dezakegu, Ukrainak baliabide mineralen aberatzen oinarri gisa, aipatzekoa da, herrialde honetan 120 mineral ezagunetatik, 117 mineral mota aurkitu direla, 8.671 garrantzi industrialeko aztarnategi, eta 2019an 11,7 mila milioi dolar estatu batuerretako aktiboak izan zituela mehatxaritzako industrien guztizko ekoizpenean, ez bakarrik erreserbetan. Beraz, ikusten da ere Ukrainak izandako iragana ere, Ukraina gaur egun suntsituta egon arren, iragan horrek ere eman diola mehatxaritzan, munduko mehatxaritzan behintzat posizio bat. Bueno, orduan, laburpen moduan, esan daiteke, Ukrainako mehatze edo ustiak eta iragan hori izugarria izan dela, gero Sobietar Batasunaren ostean ez gelditu, baina bai murrizten dela puxkat, ez? Eta gaur egun mineral horiek ez dela hainbeste kokeikatza esan nahi dut. Bilatzen direla beste mineral estrategiko batzuk, zentzu horretan lur oso aberatsa dela, baina ulertu detenangatik, ustiatzeko koste edo erausteko koste oso altuak dira, bai ekonomikoki eta bai azpiegitura kontuengatik, eta prospekzioak bai, baina ez dela gaur egun ere mineral hauek erabat ustiatzen, baizik eta hor jakin badakigula bertan daudela, baina hauek ade lurrazitika, koste bat duela, eta momentuz geldi dagoela kontua, gutxi gora bera. Bereziki gatazkarekin ere, gelditu dela produkzioaren hein handi bat. Eta, mineral hauetaz gainere, askotan aipatu izan da, esango nituzke bi elementu, bat petroleoa eta bestea gaza edo gas naturala, askotan batera erausten direla, edo hori ulertuta akatela, zelan dago kontua petroleoa eta gasaren asuntuarekin? Petroleo eta gasaren hidrokarburoen kasuan, Ukrainako estatua ere, Europan, esan behar da baita uranioa ere ez dutala komentatu, aztu zait komentatzea, esan behar da bai, hidrokarburoa, gaza eta petroleoa, baina baita uranio eta eskistoa ere aktibo oso garrantzitsuak direla. Adibidez, uranioaren kasuan Ukrainako estatua ere Europan instalatutako bigarren energia potentzia nuklearra izan da, munduko 7. eta 7. herrialdea uranio erreserba handienak dituena ere. Eta petroleoaren kasuan ere, petroleo eta gas gordailu oso handiak ditu, baditu gordailu txiki batzuk ipar-mendebaldean, Bolin eta Leopolis ingurutan, baina orokorrean gordailu handienak itsaso beltzean, Odesan eta Azofeko itsasoan daude. Orduan, hauek ere, esan daiteke, Errusiarren esku daudela gehiengoak, behintzat Azof ingurukoak, ezta? Gutxi gora, bera. Behintzat Azof ingurukoak, bai. Eta gero gas naturala dakagu. Hau gasarekin interesgarria da aipatzea ere, Trumpek bere kanpainan eta bere aurreko legislaturan ere promonatutako kontu baina, gaza usteko ateatzeko sistema bat, fraktura hidraulikoa dela uste terminologia konkretua, baina, laburbiltzen da fracking moduan. Bai, azaldu dezakezu pixkat zertan datzan teknika hau eta ze koste suposatu dezake bai ingurumenerako eta baita inguru politikoki edo dena delakoa. Vale, bai, frackingaren kasuan, zuk esan duzu ez, gas gordailu handiak dituela Ukrainak, orokorrean, gas gordailuak dauden eremutan, petroleo gordailuak ere daude, normal nahaztuta ere ikusi aldira, vale, azken batetan da,
ikusi behar dena da, gordailu bakoitza ezberdina dela. Gordailu bakoitza mundu bat da. Eta zuk ez dakizu, zenolako, lehen komentatu duguna, zenolako kapazitatea izango duzun lehenengo zuloa egina arte. Egin baino, egin da hortik aurrera, ja, azten da ikusten, zenolako balioa izan alduen. Baina frackingaren kasuan, zuk esan duzu ez, fraktura hidraulika bezala ezagutzen da, frackinga azken batean izaten da petroleo ez konbentzionalen erausketa mota bat, eta gauza da, orokorrean, fracking erausketa ez konbentzionala, erausketa konbentzionala egin den eremuetan egin dela. Hau da, zuk normalean gordailu bat ikusten duzuenean, hasiera batetan erausketa oso merkea izango da. Zuk zuloa egingo duzu eta lehenengo kalitate hoberena errezen erausketa presio gutxienarekin edo tasa de retorno energetiko horren tasa gutxiagorekin errentagarritasun handiak lortuko dituzu. Baina behin gordailu hori usten hasten denean, frackinga bezalako teknikak edo erausketa ez konbentzionalak erabili aldira, teknika hau oinarritzen da harria puskatzen, harrian pusketa bat izaten, eta pitzaduretan dauden soberakinak, hau da, bertan geratu den gaza edo petroleoa edo hidrokarburak orokorrean zurgatu egingo dituela. Hori da frackingak behintzat, horretan oinarritzen da behintzat. Da frackingak, zuk esan bezala, dituen ondorioak, argiak dira ez, bertako biodibertsitatea eta bertako kate trofikoak erabate zuntzitzen ditu, lurrazpiko mikroorganismoetan kalte izugarriak sortzen direlako, eta horrek bertako kate trofikoak beranduago edo darinago ezabatuko ditu kate trofiko horiek. Beraz, ikusten dena da baita, frackingaren kasuan ere ikusi aldena da propaganda asko egon dela, ez? Iraganean, frackingak propaganda positibo asko izan zuen, como el shale gas, gutxiago kutsatzen zuela, izan zen burbuja espekulatibo bezalako prozesu bat. Adibidez, energia berriztagarrietan eman den antzeko zerbait. Hau da, instituzio publikoetan, Europar Batasunean behintzat, diru laguntzak eman direnean, proiektu aurrera eraman dira, errentagarritasun arazoak ikusi arren. Zan ere ikusten zena da, momentuz, bertan zeuden politikariek, moskinen atal batekin geratzen zirela. Betikoa. Bai, hori da. Repasatu ditu eral estrategikoak, aipatu ditugu lurra raroak, baina, neri ateratzen zait, zu guzti hau aipatuta gero, kontu bat etortzen zait burura. Ikusi dugu Ukrainako lurrako oso aberatsa direla, bai mineralogikoki, baina, nik esango nuke lurra hauek badutela abantai oso handi bat, ez da bakarrikan mineralogikoa, baizik eta lurra bera dela. Ukraina, landa lur kilometro eta milaka kilometro ditu. Azken finean estepa da, eta nigoratzen dut bertan ibilita lur ikaragarri beltza zela, ematen zuen txokolatia bezala. Ez dakit nola azaldu, nola deskribatu, baina bai, hau bertan deitzen da Txernozen, dala itzulpena da lur beltza. Bai, da lur ikaragarri aberats bat, ez dakit komponente ditu, norieto, baina, bere kapazidade altuena da, nola lur hain aberatsa den, egin daitezkela urtean usta bat baino gehiago lur horretan. Orduan, emankortasuna ikaragarria da. Orduan, esan daiteke, lur oso aberatsa dela. Eta kontuan hartuta, lur pila bat dagoela, lauta bat dela, lauta izugarri handi bat, igual, nik mineralei baino, ez dakit, naiz adituak mineralei baino, landa lurrei ere garrantzi nabarmena emango nieke. Bai, azken batetan, industriak garrantzi handia du, segurtasun nazionalean, edozein herrialdeko segurtasun nazionalean, baina garrantzitsuago da, nik uste dut, zuere ados egongo zarela uste dut, elikagaiak izatea, ez?
Eta badakigu gaur egun Ukraina ezagutzen da el granero de Europa bezala. Beraz, nekazaritza eta elikagaien ekoizpena, sektore garrantzitsuak ditu Ukrainian, Ukrainiar ekonomiarentzat historikoki beti izan da horrela. Herrialdeak baliabide natural ugari dituelako, zuk esandakoa, ez? Lautada izugarria, lur oso emankorrak, orain nahi duzu azalduko dugu estrukturalki eta osagaien edo ezaugarri ezberdinen arabera zergatik diren hain emankorrak. Eta, ikusi dena da, nekazaritza tradizio luzea izan duen herrialdea ere izan dela Ukraina. Historikoki, esan duguna, ez? Europako aletegia bezala deitu izan zaiola, ez? Beraz, herrialde horren ezaugarri nagusientako bat, laborantzarako lur emankorrak dituela, ez? Zuk esan bezala, lur beltz horiek edo txernosem horiek Ukrainiako lurrazal guztiaren laurden bat suposatzen dute. Eta gainera oso baldintzak klimatiko egokiak ditu lur horrentzako. Prezipitazio gutxi izan arren. Orain komentatuko dugu. Hainbat konposizio mineralen eduki handia duen lurzoru hau ezin hobea da nekazaritza ustiategi intentsiborako eta oro har zerealen eta hasi oleaginosoen laborea kantitate handietan intentsiboki ekoizteko. Herrialde honek munduko 600 milioi pertsona elikatzeko gaitasuna izango luke dituen nekazaritza ekoizpen guztiekin, baina datu batzuk ere azpimarratu beharko lirateke Ukrainako nekazaritzari buruz. Adibidez, Ukraina munduko ekilore eta ekilore olio esportatzailean liderra da, baita munduko garagar eksportatzailean bigarren posizioan egongo litzateke, bestalde artoaren 3. ekoizleare izango litzateke, patataren 4. ekoizlea, planetako zerealen 5. ekoizle handiena eta gariaren eksportazioen 8. Gainera, munduko 5. erle ekoizle handiena ere bada. Adibidez, eta laborantzarako lurra duen Europako lehen herrialdea izango litzateke. Eta, guzti hau, esan beharra dago, Ukrainako nekazaritzaren ekoizpenaren zati handi bat, bereziki zerealena Errusiara bideratzen zela neurri handi batean. Batez ere udako janarirako, udako ustetan. Naizta, gerra ostetik, beherakada nabarmena nabaritu izan den. Baina, lur beltzetaz hitz egitean, lur beltzak dauden eremuetan, negu hotzak, da udaberri euritsuak, eta udaberri gutxi gora bera euritsuak gu euskaldunak izan da guretzako ez da euritsua, baina, esan beharra dago Europar geografian badela. Vale? Izango litzateke, negu hotzak, udaberri euritsuak, eta udaberoak dituen klima kontinentalizatu bat. Eurasia eta Ipar Amerikako latitude ertainetan kontzentratzen dira txernosem hauek, munduan Ipar Amerikan beste izen bat dute, molibdeno edo, dena, orain nahi baduzu azalduko dugu, baina, izen teknikoa, zuk esan dozuna, ez? Ni ez naiz errusiarra, ez ukrainarra, baina, da, izen teknikoa da txernosem, txorni hitz errusiarretik beltza esan nahi duena, eta selmia dela lurzorua. Beraz, material organikoan aberatsa den zoru beltz bat izango da, ikusten da ere, interneten ikusi ala, ikusiko da, nola oso iluna den lurra dela. Hau da, humusean eta karbonoan karbono asko duten lur estruktura direlako. Ipar Amerikako tipifikazioan adibidez, sedimentu varietate hori bat dator, molisol edo molisol deitzen da, molisol bezala ezagutzen dira. Eta kategoria hori askotarikoa da, eta Ukrainian ere, beste lur beltz mota batzuk ere biltzen ditu, hala nolak, faneosem deitzen dena, edota kastanosem, lur marroiak edo lur grisak. Direla, beste osagai batzuekin osatuta dauden lurrak izango litzateke. Horiek ere oso aberatsak dira, elikagai organikoetan, baina ez dira txernosemaren maila berean.
bustinezko arroketan, osea, estrukturari dagokionez, bustinezko arroketan, kareharrietan eta antzeko alubioi sedimentuetan, hau da, prezipitazio sedimentu gainean, garatutako Txernozem Ukrainarrek balio organiko altoak dituzte, Ukrainako lurraldearen zatirik handiena estaltzen dute, 34 milioi hektarea Txernozem daude landatuta, hau da, Ukrainako nekazaritza lur guztien 172. Eta lurzoru horien 178, gutxi gora bera. Uneren batean landatuak izan dira, 178 hauek. Eraz, esan dezakegu bere, ondo aprobetxatutako lurrak izan direla. Bai, azaltzen ari gara pixkat lur honen aberastasuna eta propietateak eta guzti hau, baina, nik desabantaia bat jarriko nioke, desabantai praktiko bat lur hauei, edo bintzat lur hauen okatzen diren zein bat ere mutan ikusi dudana, dala lurroietan askotan, gerraren ondorioz, lurroiek minatuta daudela. Hau da, mina militarrak esan edo, ez mehatzeak baizik eta esplotatzen duten ze horiek. Eta, nik hori gehien bate Azov, itxaso alde hortako, zonalde hortatik ibilia naiz, Surovikin lerroa edo deitzen zena, eta hor dena minatuta zeon, eta karo, ikusten zenun jendia metalezko detektore hoiekin barridak egiten, minak banan-banan kentzeko, Rusiarrek nola aguantatu zuten Surovikin lerro horretan Ukrainiar ofentsiba, aurrera eginala atzean geratutako lurroiek, bere garaian ofentsiba usteko erabilizantzianak, horiek landatzea arazo bat suposatu dezak, ez da? Bai, horrek arazo larria suposatzen du, bai. Gainera, nik ez dakit mina horiek nolakoak izango diren, ez dakit fizikoki nolakoak diren, baina, impacturen bat izango dutela argi dago. Ez bakarrik mina horiek kentzeko prozesu horretan, baizik eta, baliteke igual, ez dakit, jarioren bat ere bota ditzaketela, lehertzen badute adibidez, ez dakit, elementu kutsakorrak ere zabaldu ditzake. Bai, zu komentatu bezala, eremu ezberdinetaz hitz egitean, Azov itxaso kostaldean amaituko da Txernozem eremu hori, baina Ukrainako Txernozemak, Ukrainako estepa baso eta lauta da askotan banatzen dira, eta baso ostororkorrak dira, bertako landareria mendebaldean, hau da, prekarpatoetatik iparraldeko baso eramuiraino eta itxaso beltzaren eta Azov kostaldean amaituko litzateke. Eraz ikusten da, lehen esan bezala, eremu oso handiari afektatzen diola. Txernozem tipiko horretako inguruko klima, aldaera batzuk ditu, baina orokorrean klima apur bat beroago eta epelagoa da mendebaldean baino, kostaldetik gertu dagoelako, eta eremu horretako izostei dagokienez, ez daude izosterik gabeko iraupena, 250 egunekoa izan ohi da. Eta izostutako sakonera ez da oso handia. 38, eta normalean izoste latzenetan 74 zentimetrora arte heldu alda. Beraz, urteko zatirik handienean landu daitezkeen lurrak dira. Leunagoak direla azken. Bai, hori da. Urteko zatirik handienean landu daitezkeen lurrak dira, urteko batazbesteko prezipitazioak 490 milimetrotik 650 milimetrora bitartekoak izan ohi den arren, hau da, ez dira prezipitazio asko izaten, baina lurzoru aberatsa dutenez, Txernozem eremua oso emankorra da, eta baso estepetan eta arro hidrografikoetan ondo drainatutako lurrak izango dira. Eta, ikusi dugu ere lurrau ikaragarria aberatsa dela, baina nik entzuna nuen, aspalditik, ez 2022tik, baizik eta aurretikan ere, Ukrainar estatuak nekazal lur hauen ehuneko oso handi bat jada, edo, ehuneko oso jabetza edo ustiatzeko permisoen ehuneko oso handi bat atzerriko enpresen esku utzita zuela edo saldu ziela. Nik entzun nuen Monsanto eta horrelako enpresa ikara oso handiak, baina honen inguruan zer dakigu?
hor privatizazio handiak eman ziren, nahi badozu beranduago itzen egin aldugu privatizazioen inguruan, baina, bueno, bai, lurre emankorren inguruan ere privatizatu ziren, iraganean, gerra zibila hasita zegoela, eman ziren lehenengo privatizazioak, gero nahi badozu aipatuko du ze lege zegoen, ze lege kontra esankorra da, legeak izatez ez ditu onartzen atzerriko konpainiek bertan rekurtso naturalak erausten, baina errealitatean ikusi dena da Ukrainako estatuak lizentzia hauek eman ditula. Zuk esan bezala, lur emankorren kasuan, Monsanto konpainiak hartu zituen lur emankorren portzentai bat, ez dakit orain zehazki ze portzentai zen, baina bai, lur emankorren zati handi batekin, zati handi bat bereganatu zuen. Horrez gain, mineralen kasuan ere privatizazio asko eman dira, Ukrainako estatuak mehatxe inbertsiorako aukerak ematen saiatu da, kapitala erakartzeko eta lehengai birgin horiek ustiatzeko. Adibidez, JSC UMCC-ren privatizazioen bidez, konpainia nazionala zen, konpainia hau privatizatu egin zen, privatizazio prozesu horretan, beranduago komentatuko ditugun, atzerriko konpainia ezberdinak ibili ziren, adibidez, mendebaldeko konpainia ezberdinak. Ondoren aipatuko ditut zeintzuk diren. Baina konpainiaren jarduera nagusia zen errutiloa, ilmenita eta zirku kontzentratua, hau da, burdinazkoak ez diren beste metal batzutatik mineralak ateratzea eta kontzentratua aberazteko zerbitzuak ekoiztea zen. Hauek kontzentratzeko lan industriala egiten zen. Jardueraren tamaina ulertzeko, 2019an konpainia horrek 128,2 milioi dolar diru sarrera izan zituen. 5.274 langile soldatapean eta 154,6 milioi dolarreko aktiboak zituen guztira. Privatizatzeko euneko partaidetza egon zen, giza kapital eta kapital material handiko ekoizpen instalazioekin batera, 2019ko urrirako erreserba mineral garrantzitsuen balantzearekin, adibidez Malishevske biltegian, Dnipropetrovsk eskualdean, WMC sukurtsalean, 22.719 metro kubiko baino gehiago mugitu ziren, 2.407.000 tona ilmenita atera ziren, eta 5 urte inguru eman zituen jardunean. Bestalde, adibidez, beste eremu batean, Mersisen dago Zitomir eskualdean, sukurtsal berdina, IMMC sukurtsala, 21 urte inguru iraun zuen jardunean, eta 700.000 tona mineral baino gehiago atera zituen. Ala nola, ilmenita, errutiloa edota zirkoia. Horietatik, 106.000 tona baino gehiago atera ziren. Konpainiaren subsidiarioak, ilmenita mineral hori ekoizten eta aberazten ari ziren Ukrainian, kontzentrazio hori egiten, eta mineral horien munduko ekoizle handienetako bat izan da konpainia hau. Gaur egun, Europako konpainia, mendebaldeko konpainia ezberdinek aktibo horiek bereganatu izan dituztenak. Horrez gain ere, Ukrainako 24 lurpeko erreserba mineralogikoak ditu litioaren kasuan adibidez, bai inbertitzeko eta bai erausteko, oraindik birgin dauden lur eremu horiek, gaur egun 3 eremu ezberdin daude lizentziarekin, eta guztira 410 hektareako lizentzia eremua dute. Titanioaren kasuan, beste 7.600 hektarea ditu, eta urreak ere beste 2.000 eta piku. Metales ferrosoen kasuan ere, nikela, kobaltoa, kromoa, kobrea eta molebdenoan ere beste 3.400 hektarea daude, 7 eremu ezberdinetan, eta gero azkenik lurrarraroetako metalei dagokienez, ala nola, komentatutako berilioa, zirkonioa, tantalioa, niobioa eta eskandioa, 3 blokek osatzen dute, edo 3 blokek dute baimena ateratzeko, eta 899 hektarako lizentzia eramua dute guztira.
Beraz, privatizazio hauek esan bezala legearekin kontraesanean zeuden, privatizazio hauek enkante elektroniko bidez osatu ziren, eta munduko edozein lekutatik elkarreragin zezaketen. Esan bezala, hori oso kontraesankorra da, atzerriko erakundeek mehatxe edo nekazaritza lurrak erosteko debekuarekin. Ukrainako legearen arabera debekatuta dagolako. Hala ere, tokiko aktiboetan inbertitzeko aukera eman die herrialde bazkidei eta ez erasotzaileei, hau da Rusia kanpo geratu da, eta lege horren beraren arabera, hori ez, mendebaldeko herrialdeak sartu dira. Enkante elektroniko hauek, hori minerales ferrosoen inbertitzaileak bilatu dituzte, hori ez da, esandako eremu ezberdinetan, ez? Dnipron, Kersonen, Zaporizhian, Kropibinitskin, arkatuz da dakit ondo mintzatzen, ondo esaten izena, baina, bueno. Eta Zitomirren ere. Hor egongo lirateke, etorkizun handia duten gordailuak. Eskualde horiek izango dira, beraz, gaur egun, Donezkeko arroaren ondoan ere, gatazka militarrak gehien kaltetutako eremuak izan dira ere. Beraz, hor baita, ikusi aldena, azken baten gatazka bat izan den eremuan, errazagoa da meategi bat ezartzea, izan ere, bertako biztanleriak oposizio gutxiago erakutsiko du. Baina, bueno, esan bezala ez, legea 2020an lortutako datu hauek dira Ukrainako estatuaren datu ofizialak, eta eskuragarri dauden azken datuak dira. Hortik, geroztik ez dagon berritzerik. Legearen betekizunen arabera, gunaren atal honetan, eguneratzen den sarbide ireki hori mugatuta dako. Ukrainako estatua dagoen lege martzialaren aldi honetan. Beraz, mehatxaritza prozesu horietan parte hartu eta inbertitu duten enpresa nagusiak izen dira ArcelorMittal, dela oso ezaguna ez, egoitza Luxemburgon du, Interpipe, Metinvest, DCH eta ISD, direla baita Ukrainarrak, baina beraien inbertitzaile edo inbertsore nagusiak dira adibidez BlackRock, edota State Street eta Vanguard, direla, inbertsio fondo estatu batuarrak. Beraz, enpresa hauek, adibidez beste kasu bat ere eman zen, Interpipe, enpresa industrial ukrainiarrak, adibidez, ekialde hurbilan izan zuen presentzia handitu egin zuen baita, zehazki Katarko merkatuan, 2008ko otsailaren 10ean, ekialde erdiko petrolio enpresa handienetako bati Katar Petroleumi eman zizkion lehen odiak, 2008an, ingenieritza mekanikoko ekipoen fabrikazioan espezializatzen den Mitkowitz enpresa txekiarrak 50 milioi euro baino gehiago inbertitu zituen Yukmasen, Ukrainako mehatxaritza enpresa batetan. Oinarri horren gainean, ekoizpen instalazio berriak sortzeko proposamenak egin zituen. Ukrainak produktu metalurgiko erdi gordakinen esportatzaile oso garrantzitsua izanik, 2019an, estaldura galbanikoa zuten produktu metalikoek importatu zuten 298,7 milioi dolarren truke izan ziren Ukrainak egin zituen eksportazio horrek, ezta? Beste herrialdekiko. Hala eta guztiz ere, beharrezkoa da inbertsioak erakartzea produktu hauek sortzeko edo lehenengo eta behin erausteko. Ukraina Invest, Ukrainako lehen ministroaren menpe dagoen gobernuaren inbertsioak sustatzeko bulegoa inbertsio hau erakartzeko izan den aktibo nagusia eta lurralde nazionalean inbertsioak erakartzeko eta laguntzeko sortua izan zen erakunde hau. Adibidez, litiozko zelai bat ere badago enkanterako lizentziarekin, Polo Kisken, Mikolaiv mugatik gertu, esploratu gabeko litio reserva handienak esan behar da Zaporizhian eta Donezken daudela. Urrearen kasuan, 7 eremu aurkitu dira baita, 5 lizentzia eman dira, gaur egun Donezken ere, eman ziren gerra baino lehen, eta esplorazioako eta garapen pilotatzeko 5 urteko lizentziak izan ziren, lizentzia guzti hauek.
Bestalde, hidrokarburoaren kasuan ere, eman ziren beste privatizazio batzuk ere, adibidez, Jusifska PSA sinadurapean, BlackRockek ere izango du inbertsio hauen, inbertsoren nagusia izango da. Beraz, ikusi aldoguna da, Ukrainako lehen gai ezberdinetan, lur eremu hauetan ere privatizazio handiak eman dirala, behin gatazka bukatuta, baliteke, mendebaldeak edo, Ukrainar estatuak, bere ganutuko dituela, geratuko den lur eremua, edo oraindik ez dakigu zer gertatuko den, beraz, privatizazio horiek behintzat hor daude. Ukrainer legea oso bitxia da. Azken finean, kanpo kapitala sartzeko aukera mugatua baldin bada ere, eta bakarrikan kapital horrek bertako enpresak jaten ditu, ikusi dugun moduan. Orduan, azken finean, kanpoko enpresak dira lur hori ustiatuko dutenak. Amaitzeko Gorka, beste zerbait komentatu nahi duzu? Gatazka, gertakari oso konplexua da, eta guk egin behar genuena da, Ukrainak beren lurrazalean eta lurrazpian dituen aberastasunetaz, aberastasunak hobeto ulertzea, ze aberastasun diren eta ze erabilgarritasun duten gaur egungo munduko paradigman. Hau esan da, Gorka Elorriaga, eskerrik asko parte hartzeagatik GZ podcastean, eta beste baten ikusiko gea. Ja, eskerrik asko, Carlos. Agur esan baino lehen, gustatuko litzaiguke eskerrak ematea. Bereziki aurreko saioak izan duen harreragatik, ez genuen inondik inora espero, gure apostua, euskaren aldeko apostu honek horrelako harrera izatea, entzunaldiak, iruzkinak, pasada bat izan da, mila esker guztioi, benetan, ikusten da asko baloratu dezutela, eta asko motibatzen gaitu ere zuei gustatzea eta gure lanarekin aurrera jarraitzeko. Asko baloratzen ditugu iruzkin horiek, pila bat izan dituzue, laikak, bihotzak, olako gauz. Beraz, iruzkinak usten baldin badituzue, saiatuko gea irakurtzen eta erantzuten ere bai iVooxen eta baita Twitterren ere. Eskertzen da pila bat. Laguntzen gaituzuelako ere gure saioek bisibilitate gehiago izaten. Esatea ere, ikusita estadistikak eta datuak eta guk ikuste ditugun barne mailako jarraipen horiek, Euskal Herritik kanpo ere entzun gaituzuela, hori ere harritu gaitu dexente. Ez dakigu Euskal bidaiariren bat izango den hortik, edo agian euskara ikasten ari dan atzerritar bat izan daiteke, auskalo. Dena den, eskertzekoa ere kanpotik entzutea. Eta saio honi amaiera emateko, beti bezala, abesti batekin esango dugu agur. Gaurkoan, Aizpik talde errusiarraren Gine Moidom, non dago nire etxea abestia. Laster arte.